Gabon, pilotazale, Gabon, Zaldibartik, Olazar txapelketa astero legez zuen ganatzeko gertu eta aste honetan egun bat aurreratu gara, normalean ohikoa baldin bada ostegunetan izatea hitzordua pilota aficionatuarekin Zaldibarren, gaur egun bat aurreratu gara, gaur eguaztenez izango da, San Andresak ere ospatzen ari dira Zaldibarren eta pilotalekuan ere giro berezia espero dugu, aurra asko, ohiko bainoke aurre gehiago, besteak beste, bihar goizan goiz haikitzeko premiarik ez dutelako izango eta dudabarik horrek kolore berezi bat emango dio gaurkoan Olazar pilotalekuari. Final laurdenetako azken partidak jokatuko dira Kaiolan zein Binaka. Enrique, Gabon! Gabon! Bueno, eta azteko Kaiolan Oian Etxeberria eta Iker Egiguren nor baino nor gehiago. Partia guztia dira dagoeneko erakargarriak eta hau ere alaxe izango da. Bai, hau partidu oso estu ikuste honiz. Etxeberria ikusi dagoen batez atzenengo partidu zela jokatuan oso erasoko da, oso ondo. Baina Egiguren urte bizartxu eta veteranotxu da eta Egiguren epedingotza biderra. Naren partidu ikusteko moroku, partidu hona izango dela. Bueno, Enrique, eta bihar emakumearen aldarrikapenarekin askoke bat egingo dute, eta horrek, kolore berez emango dio gaurkoan pilotalekuari, aurra asko ari garelako ikusten, San Andresak ospatzen ari zaretelako gaurkoan Zaldibarren, bihar ez dago izango jaiki beharrik, eta dudarik kolore berez izango du gaurkoan armaiak. Bai, uste du, baietz, gaur kanpuen pintxo batzuk jarritu udaletxiek, eta horretara jentia apurua gehiago urbilut, nipen eta bintu biongo. Bintu biero, jente gaztiegu eta komeni da moloko publiku. Jente gazti etorre dut. Bueno, gaur menu apur bat bereziago, egun bat lehenago, jaiak tarteko, gaztetxoak ere pilotalekuan, baina hemen garrantzitsuena kantxan gertatzen dena da, eta une batetik bestera, dagoeneko berotzketa ariketak egiten ari diren, pilotariak leian ikusiko ditugu. Astera goaz! Bueno, hortxe ikusten ditu bi pilotariak dagoeneko paseilloa egiteko gertu, Gerriko Gorriz Iker Egiguren ikusiko dugu, Azpeitiarra, 20 urteko gaztea, eta Oian Etxeberria berriz Gerriko Urdinez, Oiartzuarra gazteago oraindik, 2006koa ikusi barko da, nola erantzuten duten bi pilotari hauek eta armaetan giro berezia sortuaz, pilotari txalo egiteko gertu gaztetxoak eta apurka pilotazalea ere, ohikoa asterokoa ere gerturatzen ari da beraz, Enrique, gaurkoan giro polita egongo da. Espero bentzat giro politotia. Gazte jentik ezatorroko da betikuek batzuk aldatuko diez, ordu eta harina baizetiaz batzuk ailego ezin oitxuri aldatu eta joaltzeko ordu aldatu eta beti oten da zozer desberdine, ikusiko zelan urtetan. Bueno, eta dagoeneko leian hasteko gertu, Iker Egiguren eta Oian Etxeberria 3 urteko aldea dago, biloi pilotaren artean, ze espero duzu partia honetatik? Ez ze espero dan ez da erreza egiten, nipe uste partidu gogorra izango dela. Oian Etxeberria erazun bera da bilobeto, baina Egiguren epe defentzia onnadeko eta antzera bilgo dira uste honi. Hortxe lehen tantoa jokoan ezkerrez Egiguren, botera bi pilotariak lehen tanto honetan, Etxeberriak pilota atzeratu guran, Egigurenek ezkerre pareta bilatu gura du, orain Zabalean zuloa dauka, Zabalera pilota, baina ondo iritsiko da. Etxeberria eskuinez lehen pilotaka da Egigurenek, orain Zabalera botatzeko aukera Etxeberriak dauka, hortxe zuloaren bila, ezkerrez Etxeberria aire, txokoan utzi du Egigurenek, erraz iritsiko da Etxeberria, kontraezoan deja da, iritsi egin da Egiguren, tantu gorra azteko eta azkenean buruz gain amaitu du tantoa Oian Etxeberriak, tanto gorra, eta lehiatua azteko, Enrique, hemen lanerako torri dira. Bai, lehenengo tantua izeteko oso gorra injabe, eta lehen esaten ongaena, Etxeberriak erazun hobeto dabil, Etxeberriak erazun hobeto dabiltzera ezin ikusi hori zelan dabiltzen. Bueno, hortxe ikusten du errepikapenean, altxatu du, lehen botean altxatu du, bere burua lurrea botata
Horre Iker Egigurenek, baina gerora ondo aprobetxatu du, ondo baliatu du, urrengo pilotaka da Oian Etxeberriak buruz gain lehen tantoa egiteko saskira joan da, bere gustoko pilota aukeratu du, eta hortxe lehen zakea egiteko gertu, Oiartzuarre gaztea bat eta huts, momentuz, hasi berritan Oian Etxeberria, aurretik hortxe da bai hartu du, eskuinez esker paretaren bila, eskerrez errestoan Egiguren, aukerakoa Etxeberriak, edarra, kantxaen erdian nola gurutzatu duen esker gantxoz, bi kaina, bi eta huts. Oin oso ondo, Etxeberriak oso ondo amaitute tantu. Sakea izan da ona, Egigurenek eraman bai baina kendu ezin, eta kantxaen erdian, bigarren kuadroan, bi kain gurutzatu du, hortxe errepikapena, bikain jokatutako tantoa izan da, eta nola amaitu duen hor Oiartzuar gazteak. Ezin gehiago eskatu. Bi eta huts, beste sake bat egiteko gertu, Etxeberria, hor da, eskerrez errestuan Iker Egiguren luze jokatuko du Etxeberriak, aire sartuko da Egiguren, erasora pasagura, baina entregatu egin du, eskerrez botera nola zabaldu duen, iritsi egin da Egiguren, nahikoa egin du, benetan pilotaka bikain izan delako, eta ondoren, eskuinez deja da zabalean kontrapausuan harrapautu du kasu honetan Egiguren bikan jokatutako beste tantu bat, hau da, hasiera eman diona Oian Etxeberriak neurketari harrike. Bai, oso ondo, oso ondo. Tantu oingun dominio eta lehenengo zabalera junta eratza zubol dobila ikusi da ninatza zabalera dejadie. Edarra, hortxe ikusten dugu, botera jarri da eta zabaletik txokorako bidean, pareterako bidean Egiguren eta nola bota dion berriz ere naita hor zuloa ikusita bikain Oian Etxeberria. Hor da, beste sake bat, eskerrez, orain bai, erresto ona Egigurenek, esker gantxoa luzea Etxeberriak, eskerrez botera orain Oiartzuarra, aire sartuko da Azpeitiarra, eskuin sotamanoz Etxeberria, eskuin ezera berean baina botera Egiguren, orain Etxeberria Egiguren behartuz, botera jarriko da iruta erdian, txokoan deja da entregatu egin du, nahi duen egiteko aukera Egigurenek, kontrarazoan deja defektuarekin esker paretean, ez du baliatu erne orain, zabalera bikain, beste tantu edar bat, hau da, hau etorria lehen tantu hauetan, Oian Etxeberria erakusten ari dena, aukera bakoitza aprobetxatzen ari da, eta oraingoan ere, maixutasunez amaitu du tantoa. Erakustaldi egiten dabil, lehenengo tantuetan mitzet erakustaldi egiten dabil, jaberzelan. Zarretzen leute erdi barrun da tanto batzutan ondo ibiliaren gero saki aldatzen da, asko aldatzen da, eta zelan segitzen da. Nola zabaldu duen botera oraingoan ere, dena ondo egiten, dena bikain, marrak bilatuz, anguloak bilatuz, bikain Oian Etxeberriaren neurketa hasiera. Hortxe da berriz ere aukerakoa esker gantxoa, darra huere, sakerrestoan, pilotaren bila joan, aukerakoa zuen, baina gero amaitu behar den moduan esker gantxo bikaina txapagainekoa, ezin ezer egin Egigurenek, eta aitaren batean, bost eta huts, eta bikain jokatzen Etxeberria. Bikain jokatzen, eta peloti ondo dirigidute, zabalera ondo marketan dute, gero zulora bebait utzi pesta egiten dana ondo ondin. Holan partidu zuiti gatsa da, baina, a ber. Orain arte ikusi duguna benetan edarra izan da bai, eta ez da gutxi, hortxe errepikapena ikusle nola gurutzatu duen, ze konfiantzarekin joan den eta nola amaitu duen eskerrez, ikaragarria izan da, eta hori ikusita, aurkariaren inspirazioa etorria ikusita, nola jokatzen ari den ikusita, atxeden taktikoa hartu du Egigurenek, zerbait aldatu buruan ari da, Azpeitiarra, Egiguren da veteran utxu dudi eta promesa mailan da maila ona emoten da benak eta ondino lana emango du, seguru. Uste dut emongotzala lana. Holan oinabile moduna amaitzen badu, txalo egin eta aurrera, ez da besterik. Aurrera, eta posgarriz da, hola mutil gaztiek holako joku erakustia. Hor da Egiguren efektuarekin luze txokoan, orain aire sartuko da. Oian Etxeberria botiboleaz, asko ikusten ari garen jokaldia aspalditxoan botibolea, orain botela azterrean sartu da, lehen akatsa, hanketara jokatu di hor Egigurenek eskuinez eta botela azterrean alegindu da, ezin eraman beko koltsoira 1-5. Bai, batek eskapo gotza, botela azterrean daurla nahinketa jokatuz gero, ibilin bida, ibili ezik,
hor botela azterrean da, profesionaletan da ondo iten da, afezinetan da onino berdoten dira. Ez da, igula jokua lehenengo mailak ikusi leuterdi barruen, edo honek ikusi. Bueno, bortxe, lehen tanto egindu Iker Egigurenek, bere anaiaren botillero profesionaletan ikusi dugu. Gaurkoan berari egokitzen zaio kantxan aritzea, luze jokatu du Azpeitiarrak. Ezkerrez Oianek erantzun, aukerakoa zuen, nahi zuen egiteko aukera zuen Egigurenek, eta berez txokoan zuen zuloa, zabalera joana zen Oian Etxeberria, baina gero gaina jarri behar da, eta bere ezker gantxoa zuzenean txapapera, oparitxoa, 6-1. Ni penentot jokua aldatu injagaratzenengo momentuen, Egigurenek zuloa joteko tipu lentzea hartu zanik, baina gero zabalerutzo eta gero ez bat ez beste. Nahazta binala penentot. Gauza baino gehiago pentsatu du, eta azkenean kale, 6-1. Etxeberria sakea da, ezkerrez, ezin jaso, ezker paretetik bizi atera zaio Egigureni, eta Aitaren batean Enrique 7-1. Ba, 7-1, oingo zaki eruteko moduko izen da, Ez da jarri ondo, bera Egiguren, ez da ondo jarri, baina oingo zaki eruteko moduko izen da. Ez da lasai ongo, erauntxia momentuz Etxeberriarena, eta zalantzak etorriko zaizkio. Hombre, zalantzak. Zalantzekin dudekin jokatzea, ez da samurra izaten, hor da. Sakea Oianek, luzegia Etxeberriaren sakea, beste aukera bat izango du. 7-1 aurreratzea, ez da erabakigarria, 22 iritsi behar da, baina lasaitasun ematen du, Hombre, lasaitasun, eta Egigurenen maili emoten da bati promesetan hori holan domineti Etxeberrien dako, berendako oso seinale hona da. Hor da, Oian Etxeberria sake egin du, ezker Egigurenek eraman efektuarekin, ezker gantxoa edarra da, iritsi egin da Egiguren, nahi duen egiteko aukera Oianek, ez du behar demodana baliatu, iritsi egingo da Egiguren, bolea zolain Etxeberria, aukera orain bai Egigurenek, indarrean tantoa dominatzera pasagura zuen, eta ez du asmatu lekuz kanpo deseroso ikusten ari gara Egiguren. Oinguen bez da ondo jarri pelota, ez da gustora bat ez da Egiguren. Presaka moduan. Presaka moduen da aspiro inguen da, ez da ondo jarri pelota. Bueno, 8-1. Momentuz, bat gauzako ondo egiten, eta bestea aldrebe xamar. Bestea aldrebe xamar. Ez da bere maili imoten ez da bile Egiguren. Etxeberria pemonitutza, Osondo jokatzen ari da, Bai. Ezin zaio zertxorek endu. Eso ez. Hor da, zagera Etxeberria eskuinez errestuan Egiguren aire sartuko da, nola bihurritu duen, iritsi egin da Egiguren, nahikoa egin du, baina gero boleaz txokoan luze, beste tanto, bikain bat sakea ona, gero bigarren errematen nola ari den gurutzatzen ezkerrarekin Oian Etxeberria dena perfecto egiten ari da, hankak ditu Egigurenek eta iritsi egiten da, baina buena egitearekin nahikoa ez da, gero frontoi osoa beretzat zuen Etxeberriak eta boleaz amaitu du tanto hortxe errepikapena, nola amaitu duen ja behin zuloa eginda, txokoan jartzea baino etzen eta 9-1 bikain. Sake honako lehenengo, gero esker gantxua kontrakantxarin zabaldu, gero barru erutzen nien, golea zuloratzen. Beste aukera bat Etxeberriarentzat oraingoan ez da, ondo jarri, kontrarazoan Egigurenek efektuarekin, baina kontrarazoan txokoan deja da, hau erakustaldia ematen ari dena, zabalean batean, txokoan urrengoan, jokaldi guztiak bikaina amaitzen, 10-1 haze erakustaldia ematen ari den, Oian Etxeberria Zaldibarko Olazar pilotaleko. Bai, biken. Daile partidua diten oso ikusgarretxe. Dekon adineago. Bikain, ederto! Txalotzeko moduko neurriketaren lehen erdiari da jokatzen Oian Etxeberria. Ezin zaio gehiago eskatu. Hau da, gozatua hartzen ari garena. Eskuinez. Ezkerrez bikain errestuan, gora, ematera joan da, kentzera joan da, eta azkenean gora 11-1. Zerrariko da pentsatzen orain Iker Egiguren? Gauzonik ez pentsatzen naholako egurra hartzen abilenak ez ozerle deskantzu hartu edo peloti aldatu edo zozaren inguruko dago. Bueno, bortxe da, sakea egiteko gertu
Oian Etxeberria, bebetik egin du, eskerrez eraman Egigurenek, ondo orain arrestoan, boleaz indarrean Etxeberriak, eskuinez Egiguren eskerpaletaren bila, eskergantxoa. Oian Etxeberriak beste eskergantxo bat, Egiguren behartu, Sonek nahiko egiten du defentsan, edarra! Buah! Hau da, hau jokatu beharra, hau da, etorria, lehenengo eta behin nola behartu duen Zabalean, eta gero txokoan oso egoera behartuan. Ez que dabil partidu bat ditzen bota dut txapapera, entxe botelazterren hartu den pelota, danak ondo urtetan. Hor ikusi ezazu hortxe errepikapena nola bildu duen, nahikoa egiten du defentsan Egigurenek, eta irutik txokoan hilda utzi du pilota. Hau da, hau, pilota erakustaldea ematen ari dena, Oian Etxeberria. Hau da, tanto amaitu beharra. Eskerrez beste tanto bat jokoan, eskerrez Egiguren, txokoan orain entregatu egin du Oianek, hala ere beste aukera bat izango du indarrean orain, Egigurenek nahiko egin du eramatearekin, eta oraingoan ez du asmatu, hau baino askoz ere zailagoak amaitu ditu kasunetan bat eta erdian nahi zuen egiteko aukera zuen, eskerra ez gurutzatzen alegin da, ez du asmatu 2 eta 12. Nipen, apur bat prisa hartu da bela amaitzeko tantu izen dugu urran ikusi dugu Egiguren da heldu ez daiten asko arrizketa, asko arrizko eusko ipazna, lantzin bat berakuti ega, da ez da raru, baten bagaltzi ega. Ez zeukan asko arrizkatu beharri kasu honetan, ez? Bat eta erdian hartu du pilota, Egiguren urran ikusiko da, holan Zabalera bota eta harrapuzko bestiek, tantuan kultetan. 2 eta 12. Egiguren sakera, oraindik ere biziri dago, aldea handia da, baina bizirik, Azpeitiarra. Luze sakea, barruan, eskerrez, eraman, ea zer egiten duen Ikerrek, Luze ondo jokatu du, eskerrez eraman Etxeberriak, Zabaletik eraman, Egigurenek aukera dukatxokoan Luze, ondo jokatzen orain Azpeitiarra, ze defentsa erakusten ari den Oian Etxeberria, oraingoan ez du asmatu Egigurenek, deja da txokoan Etxeberriak Zabalera kontra, deja da Egigurenek, tantu benetan gogorra eskuinez eraman Egigurenek, txokoan hilda utzi du, beste tanto bikain bat lurretik eskerrez txokoan hilda utzi du, Armaiaren oa ere entzun dugu, beste tanto bikaina bat edarra, hau ere txokoan nola amaitu duen, Oinguen defensan oso ondo, eta atzenengo pelotian ze posturatan hartu, Egiguren defensatu Zabaleko pelotan tanto amitu da bela betxo, segitzen. Dena asmatzen ari da, dena asmatzen, dena gaur gainean. Gaur ez daukan, posture txarrin hartzaitu nape buena itetu. Pasada derra hartu du tanto honetan, defentsan alegin du behar izan du, ze Egigurenek ondo jokatu du. Egigurenek ondo jokatu dute, nipen totan Zabalin pentsala ja tanto inge dekola. Heldu ina besti eta gero ondo amitu. Bueno, bikain, momentuz Oian Etxeberria, 13 eta 2 irabazten. Mopa pasatu behar, Oian erori egin denean, horre Izardi arrasto utzi duelako. Eta beraz hori behar den moduan jarri behar da. Urrengo baten pilotaria horra gerturatzen denean, ez irriste egiteko, ez labantzeko. 13 eta 2. Bon, hortxe da, orain arteko protagonista nagusia Oian Etxeberria, sake egiteko gertu. Eskerpaletaren bila zazpitik errestoan, gainean da, Egigurenen errestoa iritsi egingo da, bipaleta efektuarekin, ondo oraingoan Egiguren txokoan utzigura izan du Oian Etxeberriak, apur bat arro atera zaio, deja da iritsi egin da Egiguren, eta bipaleta efektuarekin bizi atera zaio, 3 eta 13. Efektuarekin je bizi, indertzuko duen, ez da gure zen harrapu da izanik. Egiguren ondo prestatuta dago, arlo fizikoan ez dago aitzakiarik, Arlo fizikoan ez dago atxeki. Hankak ditu, eta horrengoan ere erakutsi du Azpeitiarrak, Julenen anaiak. Julen Kaiolan, promozio mailako azpitxapelduna, 22 eta 21 galdu zuen Iraitz Zubizarretaren kontra partida bikaina jokatu ostean. Orain binakari da lehiatzen Serie B delakoan. Eskerrez, ezin eraman Oian Etxeberriak, 4 eta 13 lehen tantoa sakez. Saki izena, eruteko zazoien bastartu jako horreman da horran eruti izta erraza izatea. Bueno, eta Armaiara behiratuta girotxoa, jente gazte asko eta nagusiak ere bai, asterokoak ere bai. Asterokoak bai, gazti bai, apur bat jente desberdin. Baina hori bona da.
Bai. Gaztiek etorro daik izan da, jente desberdin etorro daikien beha hona da. Gente erakarri egin behar da, ez da dudarik. Hor da, Egiuren sakera, 4-13. Errestoan ondo Etxeberria, indarrean Egiuren zabalera, gainera etorri zaio hor Oian Etxeberriari Sotamanoz, eskuin Sotamanoz ahalegindu da, baina bere alegina zuzenean txapara 5-13. Emonitza Eigurenek eta behen gorputzera sartizako pedak pentseta izena minolena. Gero eruteko ganera zelan sartu beko ezin erun. Bueno, oraindik ere handia da, maila sortzitantokoa, 5-13, baina hemen ez dago ezer erabakita, hemen jokatzen jarraitu behar da. Egiurenek ez du ezer oparituko. Ez, buruzboroko partidutan lehena pasau dio lago bueltak inuz. Luze jokatu du sakean Egiurenek, orain aukerako izango du, ezkerrez indarrean, Botelazterrean ezin Oian Etxeberriak eta neurketa apur bat aldatzen ari dela ikusi du eta aukera zuzenean 6-13. Bueno, hori ondo da bestiek tantu tajadatxo bat itzan nien berak deskantzu hartu eta hortxe Razia apurtu zan apur bat. Ezkergantxoa indarrean, Botelazterrean sartzen ahalegindu da. Lehen ere esan duzu Enrique jokaldi hori ez dela samurra egiten eta horrengoan ere ez, honen adineko gaztien dako hori jokaldi hori. Profesional da normal ikusten da, telebizionetik partidu ikusten uste dugu erreza dala, hori jokaldi ez da erreza. 6-13. Neurketa apur bat aldatzen ari alda. Bai, apur bat aldatzen hasi da. Ezke Etxeberria lehenko zatitzen inabena ez da errezaitzen. Etanak ondo urten da zelako abiadura peloti egite. Etanak ondoan egite askotxo izin da. Bueno, Etxe Armaietan astero legez, edo ia astero legez, gure lagun Jose Luis Mendilibar. Hor da, sakerako Iker Egiuren. Bebetik sakea da, ezkerrez ondo Oian Etxeberria. Irutik zabaleratu ezkerrez Egiurenek, erne orain aukera Etxeberriak duelako, paretan luze jokatu du, ezkerrez Sotamanoz berriz ere luze, ezkerre gantxoa indarrean Egiurenek, dejada egin du Oian Etxeberriak kontra dejada, zabalera Egiurenek, tanto bikaina zaharretu eginda pilotari gaztea, baina oraingoan igerri egin dio asmoa Egiurenek eta nola maitu duen ezkerre zabalean 7-13. Bai, partidu apur bat aldatu inda. Eiguren gehiago jokatzen beha, Etxebarriak lehena sartete izin da dana, ez da sartete. Etzen erreza Egiurenek egin duen hor txikusi dugu, baina nola egin duen dejada zabalean. Bai, ondo gotata zabalera. 7-13. Bueno, gortxe da beste sake bat egiteko gertu. Azpeitiar gaztea, Iker Egiuren. Zenba pilotari hon Azpeitiak azken urteotan. Ezkerrez eraman Oian Etxeberriak, zabaletik eskuinez Egiurenek. Ezkerrez Etxeberriak botera jarriko da orain. Luze jokatuko du, botera eraberean Egiuren. Ezkerrez gurutzatu nahi Etxeberriak, baina ez du behar demudan gurutzatu beste alegin bat. Zabaletik bildu Egiurenek eta aurkaria behartu guran Botelazterrean ondo atzeratu du, kasu honetan Etxeberriak orain aukera dauka, txokoan luze, eraman Egiurenek, beste aukera on bat, bolea txikitu egin du, Oian oraingoan ere, lehenengo zabalean behartu eta ondoren pilotaka da onak, txokora azken bolea ere, bikaina bizi-bizi atera zaio pilota eskutik, 14-7. Da gero behien botin jaurmi jodanien apurua berain jau, da baia duriaz da Egiurenei bera jauziako apuratezin erun. Eskua sartzeko jaukerik ere ez da, Etxebarriak emon da, eta ezkerreko hormigo da nien peloti bera. Bolea bizi dauka, Bueno, 14-7, eta arnaza apur bat akazu urduritzen ere hasia egongo zen, eta, bueno, abantea handia dauka oraindik ere, Bueno, abantea handia dauka, eta lehenko jokun segitzen badu biro basiko da. Bai, 5 eta huts aurreratu da, 12 eta bat ere bai, gero apur bat esnatu egin da Egiuren, 7-13 gerturatu da, eta orain 14-7. Oian Etxeberria, Oiartzuar gaztea, sakea egiteko gertu. Eskuinez, eskerparetaren bila, eskerrez ondo errestoan Egiuren, boleaz Etxeberria, behartuta bipareta
egin du kasu honetan Egigurenek, gero entregatu egin du Oianek, eta ondo aprobetxatu du oraingoan Egigurenek, eskerrez luze txokoan, ezin iritsi eskua sartzeko, intentziorik ere ez du erakutsi Oianek kasu honetan 8 eta 14. Bai, partidua urratzen hasi da oinoko partidu luzi da, oino partidu luziek ikusi egin, aldatu inapur bat. Apur bat aldatu egin da, oraindik ere abantaia polita dauka, baina... Horretxegarriak apur bat laban behin jauankiaz, da horre prestotza bentajekin. Eko, erregalotxu bitzat, erregalotxu binezkero, hor lote erdi barruen gero orden juntziten. Egiguren sakera. Eskerrez Oian, Egiguren pilotaren bila, txokoan esker gantxoz utzi gura zuen, baina ez du asmatu aukera ona zuen, ondo joan da pilotaren bila, baina gero ez du behar den moduan ejekutatu paritxoa, 15 eta 8. Bai, ondo egin behi baju gai. Partida nola dagoen ikusita horrelako pariak ezin dira egin, Elitzatik ezin bihar, baina urtean ikin dago horrepeta agunta egin bihar. 15 eta 8, Oian Etxeberria, sake egiteko gertu. Partida bikaina jokatzen ari da Oiartzunarra. Eskerrez Egiguren, nahi duen egiteko aukera Oianek, esker gantxoa ona, iritsi egin da Egiguren, boleaz jokatzeko aukera Oianek, bolea benetan bizia eman egiten diolako eta iritsi da Egiguren, baina ezin jaso, 16 eta 8. Bai, Egiguren dako saki errestak. Gero zabalea kontrakantza gakun. Da urrungo peloti holako abiaduran zuolako eskero danak garrapeti zaila da. Bai, eta hortzik ikusten dugu, Oian Etxeberria oraindik ere kontzentratu da, oraindik ere partidan sartuta, bere buruari animoak emanez, oraindik ere piribildu egin behar duelako, orain arte egiten ari den lan bikaina, benetan ondo ari da jokatzen Enrique. Bai, oso ondo. Hortze euki dugu apur bat baku natxuero Egiguren hobetotxua, partidu oso hona ikin da. Bortxe da, sakia egiteko gertu. Oian Etxeberria eskerrez eraman egin du Egigurenek, biparita orain efektuarekin, edarra nola utzi duen txokoan Etxeberriak, baina iritsi egin da Egiguren eta eskerrez efektuarekin bipareta, bikaina 9 eta 16. Egiguren berape barrez itxi, eskerraz horroma bizita efektuaz da minen dizitzen dago, Bai, ezin zaio utzi, eta horrengoan ere erraz iritsi da, eta gainera, eskerpa eta gertu zuela baliatuz, hoxe baliatu du, eta bizi atera zaio pilota, eta ezin zer egin Etxeberriak. 9 eta 16. Sakea, luzeegi Egigurenek, beste aukera bat izango du. Ikusten alduzu, gorriak neurketa iraultzeko aukerarik. Oino partidu neki azten dani bapur bat aldatu da. Zeino beto gertutu dugun aldi oleiko nino. Normalien Etxeberriak egiten da, joku errezegu da. Berak emonda bestia jaineketan ere itotzata. Hori guaz botileru biltzen batek esatean. Preparatzino igonena besoku dala. Noberak emon pelotiei jebesti dabilela eta nobera geldio. 10 eta 16. Hau eramateko modukoa zen, baina dena perfecto egitea ere ez da samurra izaten eta ezin eraman Oian Etxeberriak sakea eramateko modukoa zen. Bai. Eskura etorri zaio, ematera joan da, aprobetxatzera, eta ez du baliatu. Txoda, ez sake bat, luzeegi. Eskerren sakik eta gero esalik esti lain zera, bai efektu raru eta zera, esti izaten onak eruteko. Hortxe da, sakia egiteko gertu. Egiguren. Eskerrez, eraman Oianek, orain entregatu egin du Julen Egigurenek, Oianek luze, moztu du
efektuarekin dejada txokoan bipare eta efektuarekin bikain Oian Etxeberria. Aukerakoa zuen, baina gero nola amaitu duen eskuinez jarri da eta bipare eta bizia egin du 17 eta 10. Da, zelan arriskute. Hortxe gusten dugu, hor dejada efektuarekin egin du apur bat ez da egit. Gainera etorri zaion zer, zeakaso etzen hori egigunenek egin beharreko jokaldia, baina gero nola amaitu duen, Bai, apur bat entrega diarrapu bat nienan. Horma biziko oso ondo jota efektu ez da txaparan guztuen da horrek buruz garrapetako eta gilin dira. Etorri handiarekin gaur Oian Etxeberria. Hor da, Egiguren errestuan, dotera jarriko da Oian aurrera joan da Egiguren, irutik eraman nahiko egin du, beste bipare eta bikain bat, 18 eta 10. Bai, Zulun harraputu egiten dau, lehen behigu lehitza eta Zuluen kortadi behi dugu modun, baina hola normal jokozko ezilik, Zuluen. Bueno. Preso harraputu, hor Zuluen. Aukerak izaten ari da, baina dena ari da asmatzen, dena perfecto egiten ari da. Eukera peganera lan dut eta teitu, bera peloti emonta eukeri etaten dugu, motozalako peloti ditu obligitan da dela. Bai, esker gantxoz, boleaz, bipare eta efektuarekin, dejadak, denetek egiten ari da, Era guztietako jokaldiak, eskaintzen gaurkoan Oian Etxeberria hortxe da errestuan beste aukerako bat, esker gantxoak kantxaren erditik, iritsi eginda nahiko egin du Egigurenek boleaz. Eta gero, bipare eta efektuarekin egin gura izan du, nire uste apalean behintzat, baina pilota eskutik atera bezain pronto lurrera, 19 eta 10. Ez que hori pelota dela zaila, handi goiti datorren peloti jolan efektu duen gonda, bai, preso dugu Zuluen kontra dizu, gauzak onduen bida. Zera, desesperazioaren ondorioa lehia. Bai. Zerbait egin nahi zer aldatzeko eta horrelakoetan emaitza ez da honena izaten. Sakea egiteko gertu, Oian Etxeberria, 19 eta 10. Bikan jokatzen Oiartzuarra. Aitzakiari gabeko neurketa jokatzen. Hor da sakea. Ezkerrez Egiguren, efektuarekin ondo. Orain aukerakoa dauka Azpeitiarra bipare eta indartzu egin. Ondo joan da pilotaren bila. Bai, goitxotik eta indarra ondizaz. Apur bat behatxo batik gaitxo arrizko bida, ostantzen kanpora. Apur bat etxita, Egiguren, amore eman da. Amore eman da ez, baina arrizketan baina. Zerbait aldatu guran. Zerbait aldatu guran. Baina holan derrigorrien aldatzi beste arrez ezit. Bueno, 20 eta 10. Azken txampan sartuta, hasiera baten neurketa, buruz-burukoetan badakizue, hori esatea akaso arriskutsu egia dela, takadako lehiak izaten direlako askotan, baina orain arte ikusitakoaren arabera, kolore urdina, dauka Kaiolako neurketa honek, eskuinez Iker Egiguren pilotaren bila joan da, eskerrez gurutzatu zabaldu egindu Oianek, bipare eta ezusten harrapatu guran Oian Egigurenek, hortxe da orain Iker, bikain jokatzen tantu honetan, eskerrez ez du behar den moduan gurutzatu orain aukera. Etxeberriak izan du, eskerrez kantxaren erditik txokoan dejada egiten ahalegindu da, eta entzungo zenuten, ikusiko zenuten, bere dejada ahaleginea. Txapara, 11 eta 20. Bai, gero luzetxo, onda, 3 kuadro paseun, onda eta handik dejada holan itxeko eta ondo bota ezik. 3 kuadro paseun, onda, hortik ondo bota dira. Bono bortxe da. Sake egiteko gertu. Iker Egiguren. Bai hartu du. Eta luze jokatu du, sakea ona da. Ezkerrez ondo. Etxeberria bipare eta efektuarekin Egigurenek Iker egin dio eta kontrarazoan deja da, baina gero ondo Egiguren, bere lekuan zegoen, ikusi egin du zer egin gura zuen Etxeberriak eta txokotik txokora eskerrez luze, 12 eta 20. Ez da gutxit Egiguren alegin egiten da. Lanerako dago, hori egia da. Ezinen. Ez. Bai. Azken tanto arte jokatu egin behar da, eta hori saria erakusten Iker Egiguren. Eta horrelakoetan batzotan saria ere egoten da. Hor da Egiguren, jendea sartu du gaur pilotalekuan.
Sakea da, ondo Etxeberria botera jarrikora Eguren, bostetik, indarrean, eskuinez Etxeberria, Eguren, pipareta efektuarekin, arra! Bikaina! Ondo ditu bipareta eskaraz, hartu garriz gote, egite horretik ormabizek egolan, bai, eskerkaldein onda Etxeberria eta preso hartutuk dugu, ondo inbidatantu ditu. Eta ondo egin du, 13 eta 20, bi pilotariak atxen hartzera, hortzik ikusten dugu errepikapena eskuinez eraman Oian Etxeberriak. Pentsa, laugarren kuadroan zegoen, pipareta arroa, baina bikain neurtutakoa, eta ezin egin ezer, kasu honetan Etxeberriak, tantu edarra egin du Iker Egigurenek. 13 eta 20. Final laurdenak, Olazar txapelketako final laurdenak, azken final laurdenak. Kasu honetan Kaiola, ondoren binakako etorriko da, Ander Murua eta Javier Kuairan. Jorge Fernandezen eta Aratze Irazustabarrenaren kontra hariko dira, baina aurrez. Kaiolako neurketari gatzaizuek kontatzen, hortxe da, luze jokatu du. Egigurenek, errestuan ondo Etxeberria, zabalitik orain Oiartzuarra, pasatzen utzi du Egigurenek, eta barruan, ez du horre ondo neurtu, eta barruan izan da Etxeberriaren pilotaka da, 21 eta 13. Itxi balotza behize pasautuk dugu, jo balau behize pasautuk dugu, jaula pasaiko pelotik jota obligetan zaila izaten da, eta itxitxe luzea izen badutze badartu. Bueno, txalo zaparra da, hau Oian Etxeberriaren izango da, benetan partida borobila darra jokatzen ari delako, azken sakea egiteko gertu Oiartzuarra. Eskuinez, esker paretaren bila, pase luzegia da, luzegia da, alegia, beraz, pasa, beste sakea bat izango du. Oiartzuarrak, hau bai, hau azkena izango da, beste aukerarik ez dauka, sakea egiteko. 21 eta 13. Bueno, hortxe, beste txalo sorta bat, Etxeberriarentzat, hau ere luzegia, marka da, ba. Hori gertatzen da, 14 eta 21. Bueno, tanteu nahinbesteko aldi bestotza eta, lehenengo hasidanetik gero Egiguren mejorretan junda, bai, lehenengo eta hartutza alde hundize eta ondo joka dute, Bai, bikain jokatuta, nola amaitu meritu gehiago. Bai. Hor da, zagakerako orain Egiguren, zake hona da, eskerrez, jaso. Bikain errestoan, bipareta efektuarekin Egigurenek iritsi egingo da Etxeberria, luze jokatu du, eskerrez txokoan luze efektuarekin Egigurenek. Efektuak asko erabiltzen ditu, orain eskerparetean behartu guran, bipareta efektuarekin eskuinez, iritsi eginda kontrasoan tejada zabalean Etxeberriak, Egigurenek amaitzeko aukera izan du, baina ez du baliatu, eta orain Etxeberriak izango du, zabalean utzi gura izan du, txokoan tejada Egigurenek, kontrarazoan Etxeberriak dejada eta tanto bikain batekin amaitu du, azkenean 35 minutuko lehiaren ostean, neurketa bikaina jokatuta, garaipena Oiartzunera doa Oian Etxeberriak 22, Iker Egigurenek 14 berrike. Bai, oso ondo jogaute, merezi dute irabazitze. Egigurenek behin jau pelotan, bai ezin izen dugu dominau Etxeberria. Ingerra asko emoten zitza, eta gero jugada lehenengo partiden da ondo amaitze zitut, oso ondo. Bai, ikaragarria izan da, gaur Oian Etxeberriak eman duen erakustaldian, neurri batean Enrique ezustekoa izan alda. Ezusteko, bez, aurreko partidu oso onak ino da Etxeberria eta gentik peuki dutu di eta nepo bai. Gaur kinelio maltze bezan, klaru izango hemen partidu. Bueno, hementxe dator, lehen partidako protagonistak gustora, egon beharrean dago Mutila, Oian Etxeberria, Oian, Gabon. Bai. Eta zorionak. Eskerrik asko. Ze partida jokatu duzun, Bueno, nik izango nuke bi partido diferente egon dila, hasieran oso gusta sentitzen ditzen kantxan, konfiantzakin. Eta hor, kagada batean, dejada batean, konfiantzak galdu bezala indut. Eta Iker oso ongi hasi da.
eta hor takada bat inau, eta gero hortik aurra gehiago kostatu nau, baina oso guztien dago partekin bai. Baiz, bost eta hutsa aurreratu zara, 12 eta 1 ere bai, eta lehen erdi horretan dena egin duzu ondo, Nola amaitu duzun, era guztietako jokaldiak, esker gantxoz, txokoan utzitakoak, dejadak, boleaz ere bizi ateratzen zitzaizun pilota eskutik, dena egin duzu ondo. Esan dutena, hasieran oso gustu sentitzen nintzen, nire buruakine oso guztua, konfiantzakin bai bi eskuakine, eta esan da hasieratik konzentratzen sartu nau, geho erdialdean bai pixka kostatu naula berriz oztu ez dela inaz, esan da behin marken hola hasita holako difentzikin gorputzen nahi ez dela lasaitu ez dela iten da, eta geho gizolakutan arrisko tanto batian behin faiatu ezkeo, beste hondikan hor borrokatzeko, eta azken finin holakutan ez da konfiatu bertan, esan nuke hortan sartute lanka. Zure onerako gaurkoan markaioan mentzat, neurketa guztian zehar abantaia eroso xamarak izan dituzu. Bai, bueno, egia esan da beti aurretik junaz ez, geho horrekitu esan dut ez da takadaka junda, baina egia esan da hola markaioan aurretik junda konfiantza matu zaitu eta goto jokatzen da bai. Bueno, lau honenetan zaude Olazar txapelketan? Bai, egia esan da ilusia ondila ez. Hasieran sartu nintzen, ja ez da gaizki hirugarren partida da. Eta egia esan da oso pozik ez, holako pelotaien artean Amiano eta APC Txate Irribarria horien artean egun da, ilusia ondo egiten du ez, eta lan izitzeko guakin. Bueno, eta behin hona iritsi eskero zer, ja ametxe egitea libre da edo? Ametxe egitea beti libre da ez, beti amestu egiten da, baina gero pasado ez, hori ikusi horra, seguain partio joan, eta irazteto gatzen bada, pozik eta estela ere intako txoloketa guztua. Oian, Etxeberria zorionak egindako lana bikaina izan da eta hartzatxe den. Eskerrik, zuri. Bueno, hauetxek gaurko lehen parteako protagonistaren esanak, benetan gustora egindako lanarekin eta gustora egoteko motiboak izan baditu, benetan partida biribila jokatu duelako eta final erdietarako txartela eskuratu duelako. Hortzik ikusten dituzue, dagoeneko, bigarren partidan hariko diren lau pilotariak beroketariketak egiten, Ander Murua eta Javier Kuairan hariko dira gaurkoan Gerriko Gorriz, Murua Arrasatearrak, hemen, azken bi ekitaldiak irabazi ditu binaka eta aurrean izango dituztenak, Javier Jorge Fernandez, Rioxarra eta Aratze Irazustabarrena. Alegiko atzelaria izango dira, lau pilotariak beroketariketak egiten, oraindik ere denporatxoa beharko dute motorrak berotu eta sasoi betean egoteko, eta hori baliatuz, guk atzera egin behar du denporan, eta kasu honetan 2016ko Kaiolako finala gogoratu behar dugu, seguru, bietako bat, orduan protagonista izan zen, bietako bat ezagutuko duzuela, Peio Etxeberriak jokatu zuelako finala, Zenostarrak Adonis Zelis izan zuen aurkari, hortxe, erreportaia. Une batetik bestera jokatzen hasiko dira, lehen dabizi lauterdiko txapelketako bi pilotariak ikusiko ditugu eta ondoren binaka senior mailako beste biak. Lehen dabizikoan Adonis Zelis eta Peio Etxeberria ikusiko ditugu. 16 pilotariak hartu dute parte lehiaketa honetan, bi honenak iritsi dira azkeneko egunera arte eta ondoren ikusiko dugun beste finalean ere beste hainbeste izango dira parte hartzaileak. Estu ibili da aurreko bi partiduetan. Bai, lehenengo partidu erdien bizetan galtzen onda, azkenin bueltan onda bizetan. Fizikamente ondo eta partidu ondo ametsi zen dut horretik irabazitu partidu. Sake errematea lehen da biziko aldiz oraintxe ikusi dugu. Gantxoak eman dio tantoa Pellori, 5 eta 4. Ikusiko zuen agian Etxeberriak tantoa Onlan jarritek atxada pelotan itia. Nervizu deusen nien. Ona sakea. Txokoan utzi, ez inarrepatu. Ondo. Bi aldiz da, sake errematean, lehen da bizikoa Gantxoarekin erabakitu eta oraingoa txokoan geldituta. Bai, ondo. Sakak ondo, Bai. Saki gozo nagota. Sakea ateratzeko. Zai dago aurrean, botera jarri. Ez dio etekinik atera, bertan da Etxeberria. Airez orain Adonis, ondo.
Apur bat soltu da, lezarik etxotzat jokatzea edo. Markatzea nahiko izan du, tantoa bukatzeko. Hortxe ikusiko dugu. Aurkaria nun zegoen ikusita, laugarrenetik, aurrera, urdina dabil, bidea erakusten. Ondo gelitu da zain. Zaki oin da ondo horreztat. Luze orain ezkarrez Pellok. Eskubiz ere moztu, asko arriskatuta lortu tantoa. Txapa ez zuen aparte. Ez, emon da, Pelloi, fakultate gehiago ikusteako. Almen gehiago, tantu iteko eta galdu gehiago egiten da, Adonisek defensan egiten da, denpora guztien defensan nabilena partidua ez dizta erreza. Minik egin gabe dago, errestuan besteak beste, Adonis ere ondo ari baita. Gaiztoa dago ere, oso ondo. Erasorako pelota ona. Botera jarri berriro. Etxeberria. Kantxaren erdian. Ondo jaso du beti gora Adonisek. Ez dute orain arte pasarik egin. Ez eta askotan jokatu duten Luze. Aztertu Adonisi. Ezkerrez eraman ozta. Aukera Pellorentzat, bipareta ona. Harrapatu. Beste aukera bat eman dio eta ez du txegin. Pelota zaila harrapo dugu Adonisek, Edo Etxeberria, baiterako harrapo dugu, zuluena ondo moztu, baina kantu noin. Lehen ondo pelote dut, gero ondo amaitute. Amazazpi eta 13. 22 bigarrena gero eta gertuago, baina badaki tanto eta lan asko eginda. Bai, izo ordu eta buruz partiduen leterdi barruena deskantzuk itxi hartuten, bastante da. Bastante partidu horra. Zabalera Etxeberriak, gara izaiatu da Adonis. Zestoarrak berean segiko du. Lanean, jota fuego. Nekatuta dago bera ere, ikusi dugu. Azkeneko pelotak eta hori jo behar izan duenean. Ondo moztu du. Aukera orain aire sartzeko. Ez du aprobetxatu, erdira atera zaio Etxeberriak gainetik pasa nahi. Zabalean beste aukera bat nafarrak moztu. Eraman hori ere. Ointxe horma bizak eduzkerraz. Bai, oso na. Egokia zen aukera hori eta ez du alperri galdu. Preso harrapatuta zeukan ezkerraldean, baina gero jokaldia egin behar zen eta bai dotere bukatu ere. Erakutsi hitza zein bidaben, horma bizek izaten dana, telebizeku kantzet eta mobidu ezin janieketan. Ikuste izena, jotzen hasi hor ikuste izena horma bizek jobitza zena. Adonis. Ezkerra idez orain. Arroxa Mar. Ondo iritsi da Pello. Botera jarri orain Nafarra, Adonis. Etxeberria botearen zain gelditu da. Adonisek bolea, aurrera egin du Pellok, lehen bailen bukatu nahi du. Eginda daude, barruan. Eta atzen geldituko da Pello. Bipareta, 19 eta 21. Behitz, gaztile motza Adonisi, besti inundan dikiz. Adonis. Pelota gozoa harrapatuko du, kantxaren erdian. Asko behartzen saiatu da. Hortxe du Pellok aukera bukatzeko. Ederki jota du, eraman hori ere Adonisek. Sotamano bere burua defenditu Adonisek. Etxeberria bote ingo dio, lehenago sartu du. Eskua, zestoarrak, Etxeberria. Biladoa, bai. Gantxarekin bukatu du. Iaia ezinezkoa ikusten ari zen, gertatzen ari zela tanto egitea, baina lortu du garaipena Olazar txapelketan. Bana, iruna eta launa. 3 berdinketa izan dira markagailuan eta ia 20 bana egin dute
21-16, markagailuan aurretik ibili ondoren. Bai, partidu iztu, eta atzenien behar, arrizga daua asko, ondo urtotza eskerrak. Ostantzien partidua karikruzin ondo handine.
Gabon berriz ere, hortxe paseioa egiten lau pilotariak, jaialdiko partidan nagusia jokatuko duten lau pilotariak, Gerriko Gorriz, Ander Murua, azken bi ekitaldietan binakako txapeldun izan den Arrasatearra, gaurkoan Bizkarzain lanetan izango du Javier Cuairan, Korteseko gaztea, eta aurrean berriz Gerriko Urdinez, Jorge Fernandez eta Aratze Irazusta Barrena. Enrique, Murua aipatu dugu, azken bi ekitaldietan hemen txapeldun, baina iazko finala izan zen, Murua Eskuza, De La Fuente Aldabe. Bueno, beste hirurak gaur-gaurkoz urtebete beranduago profesionalak dira. Bai, hirurak profesionalak, Murua pestu ez da galako, Murua haren mailei badeko. Bueno, Eskuzak eta proiezio gehitxua dugu, bestiekin Murua goin besteko igez Inbidixaik, ez dugu inbidixaik. Dan hauk egon da mundialak Murua bera jogatu bazen, oseak hor da bitz. Hemengo maili eta profesionaletan daunen mailia, bueno, profesionaletan azkenengo mailan antzeko da. Bueno, hortxe, dagoeneko neurketa jokoan, hor da Murua, Sotamanoz Irazusta Barrena, katedrak gaurkoan nabarmen gorrien aldeko apustu egin du, 180, 120 kontra, beraz ez dakizuk berdin ikusten duzun kontua. Nip gorrien alde ikustu, bai, hainbesteko diferentzia hori diferentzia onditxe da. Baina, neu ikusi, ondo jokatzen bizot, gorrien alde ditu. Bueno, Muruak erakutsi du, fidagarria dela, hemen txapelak irabazta zer den badaki, eta Cuairan ere ezagutzen du, sekulako kolpea duen gaztea da. Onena eta txarrena egiteko kapaz dena, kaso? Hoxe, ezke Cuairanek onena emoten badau, orduan bai, azten tantu batzu galtzen da, beratak izenak egiten. Hor da Iker Murua, Ander Murua, sakera, errestuan ondo Aratz Irazustabarrena, eskuinez Cuairan, ezkerrez hartuko da orain Irazustabarrena, Muruarentzat aukera, txokoan utzi du, Fernandez iritsi eginda, Fuenmaiorko pilotaria, Zabaletik orain Muruak pilota atzeratu, boleaz sartu da Fernandez, ezkerrez Murua botera, pilota atzeratuz, Fernandez, eskerpaetan sartu egin zaion, nahiko egin du, Cuairanek, orain zer ematera joan da horre Jorge Fernandez, baina benetan oker jo du pilota, zuzenak kontrakantxara, bi eta huts. Bai, hori utzen ditu, izen da aukerako peloti eukite, pelota zuatzera jo biaran kontrakantxara urtetia, suertetan di batzuk, erregalu nizu izen da hori. Bueno, hortxe, ikusten dugu irudetan, Aratz Irazustabarrena. Gaurkoan lanak izango ditu, bestak beste aurrean jotzaile handi bat daukalako, eta Javier Cuairanek bere ematen baldin badu pilota asko atzeratzeko kapaz da. Aratzak aguntuko du batzin. Gorra da, ezker gantxoa. Aratzak... Hortxe da, Aratz Irazustabarrena, ezker Sotamanoz Murua, oran Cuairan, ezkerrez ez du behar den moduan gozatu, Fernandez, honek ere ez du ganoraz jo pilota, Irazustabarrena, horre ezker paetean sartu egin zaio pilota eta jasotzera joan da, altuera hundia eman dio asko arrotu du pilota eta goiko koltsoira 3 eta huts. Bueno, baitaren batean 3 eta huts, aurratu da bikote gorria. Eraguin behintzako ezkerreko ormana Irazustabarrena, ja. Ez da eruti erreza izen. Zaila. Nahiko egin duenarekin eta benetan ondo sartu du eskua, baina ezker koltsoian gora. Hor da, Murua sakerako. Irazustabarrenak eskuinez, Murua botera jarriko da laugarren kuadroan. Pilota moztu, Fernandezek pilota atzeratu eskuinez, ezkerrez Cuairan. Ondo, Irazustabarrena, aleiko pilotaria, pilota atzeratuz, aire sartuko da. Murua, botera Fernandez. Ruizarra pilota atzeratu, eskuinez Cuairan. Pilotaren bila Fernandez, keinu egin eta atzeraia utzi dio, bikain gozatu dorain gerria sartuta Irazustabarrenak, ezkerrez Cuairan. Eskuinez pilota atzeratu, sartzean kargatzen orain bikote urdina, lehen tantoaren bila. Irazustabarrena, Zabaletik.
Bizkarra erakusten orain, Irazustabarrena Kuairani. Ondo pilotaka dauna Kuairanek zazpian jarri du, eskerrez Irazustabarrenak eraman muruaren aukera txokoan utzi du, iritsi ingo da. Irazustabarrena eta gainera dejada egin du txokoan, ez da Kuairan iritsi, lehen tanto Urdinentzat 1-3. Ikusi du, Irazustabarrena berak zelako hainek eta aldizen birzena, dejadi harrapetako, eta esan dugu, nik hemen izten bezu bat, Kuiran atzeen dak eta ez duka jau. Ondo jokatu du. Bai, ondo. Era, justu neldu eta bertan dejadi. Ondo kubritu du kantxa hor ikusten duzue, Zabalera joan da Fernandez, txokoa kubritzera Irazustabarrena eta gero iritsi bakarrik ez. Eskarrez dejada egin du. Kuairan ez da iritsi eta horren bestez lehen tantoa Urdin. Hor da Fernandez hau ere esker paretetik ateratzen, orain esker paretean luze, ondo esker sotamanoz murua. Kuairan zazpitik eskuinez. Irazustabarrenak pilota atzeratu. Bizakeak Fernandezek esker paetetek egin ditu. Ze asmorekin bata Zabalera eta beste txokora. Behigulatzela dize mugitzea erren edo, murua aire sartu ustaitzen edo horrezengo da berena. Iez egindakoa Kuairanek, nahiko egin du Fernandezek pilota hori eramatearekin eskerrez Korteseko atzelaria. Alegiarra Irazustabarrena, aratz! Eskuin sotamanoz muruak. Eskerrez eiterditik. Irazustabarrena, esker gantxoa ingura zuen hor, muruak ez du asmatu orain pipareta efektuarekin, iritsi eginda erraz gainera Fernandez eta nola moztu duen bikain Rio Xarra, ezin ezer egin muruak, 2-3. Bai, Zabalin ondo harrapu da Fernandez ebera behemon itzazukola, Bai, ondo moztu du, bikain, Ondo moztu eta ondo urten da pelotiek. Bueno, hortxe. Bigarren tanto Urdinentzat, katedra gauzat esango du, baina hauek kontra ingura diote katedrari eta 22 iristeko gertu. Fernandez. Eskuin sotan pilota atzeratu duena. Murua izan da, ez du gozatu orain Irazustabarrenak, eskuin sotan orain pilota areta gehiago atzeratu du. Muruak, zazpitik Irazustabarrena, Kuairan, eskarrez hartuko da. Zazpitik Irazustabarrena, eskerrez Kuairan. Aire sartuko da Fernandez, entregatu egin du, botera jarriko da Murua. Honek ere ez dio gauza hondirik egin. Izan duen aukerari, zazpitarditik eskuinez, esker paretera etxatzi eta Kuairanek. Altuera emanez, bikain gozatu du Irazustabarrenak, eskerrez Kuairan. Irazustabarrena ondo, Irazustabarrena pelotan bizako idu azteko, Horrelako aurkariak behar dituzte jotzailek ofizio ikasteko. Bai. Hor da Irazustabarrena. Ondo pilota gozatuz. Sortzitik. Kuairan. Fernandezek botera, Murua pilotaren bila, eskerrez. Lauterditik. Atzeratu duena kasu honetan Irazustabarrena izan da ondo gozatzen. Alegiarra. Zer egiten duen orain Muruak, eskerrez indarrean, Fernandezek bikain esker sotamanoz pilota zazpira, sartu egin zaio esker paretean Kuairani, eta gora, hau ere pilota gaiztotu den horietakoa da, eta ondo sartu du eskerrezkoa, baina honi ere aurrez Irazustabarrenari gertatu zaio moduan, pilotak gora ies egin dio, balen berdinketa, 3. Ba, ez da ikusten nahi beste alde, Ez da ikusten ez. Oin, egitxe dana da, Kuiranek txapelketak itxillo hasiko da. Beti favorito moru, da gerazkenin helduz. Hori zerbaitegatik da. Hori zerbaitegatik da. Bueno, hortxe, sakia egiteko gertu Fernandez. Jorge Fernandez. Eskerrez Kuairanek, ondo oraingoan. Botera jarriko da Fernandez, moztu egin du. Muruak eskerrez atzeratu. Horre Irazustabarrena. Zeitik zazpira, ies egindakoa Kuairanek. Ondo moztu du Fernandezek, botera jarri da Murua eta ondo atzeratu du eskuinez Irazustabarrena. Ea Muruak zer egiten duen, txokoan jokatu gura zuen, eskerrez ondo. Fernandez, zazpitik. Kuairan. Zazpiterditik Irazustabarrena pilotaren bila doa.
Boleaz jotzeko Murua, ondo defintxan Fernandez, erditik Guairan, Aires Fernandez, Zabalea Murua zain, pilota gainera etorri zaiotan nahiko egin du, eskuin Sotamanos, Fernandezek eraman egin du Ostosta Guairanek, gero Fernandezek ez du behar den moduan baliatu, Irazustabarrenak ezkerrez pilota atzeratu, airearen bila Murua dominatzera pasatuko asmoarekin, bildu Zabaletik Fernandezek, beste ezkergantxo bat Muruak orain Guairan utzi dio, astintzeko aukera du, pilota atzeratu, sortzian jarri du Irazustabarrenak eskuinez. Muruak pasatzen utzi du, Guairan, beste pilotak da hon bat, kasu honetan, bederatzira, eskuinez ondo utzi dio, Irazustabarrenak ez du bihurritu, ez du gurutzatu, horre, Muruaren asmoa beste bat zen, baina txarto jotakoak edarrak izaten dira sarri askotan, eta gero kontrapasuan harrapatu du Fernandez, pilota jo bai, baina txapara 4-3 berriz ere gorriak aurretik. Fernandez Zabaleruz gunda, Murua intentzioa gara jotuko izan da, ez dago ondoa zartu dut, erdire luzetu dut, behin alde batera pozu batin jegero bestera etortie, kosta egin da. Eldu ina, bai justu, nezin. Bueno, 4-3, gorriak aurretik. Partida dago hemen, Enrique. Bai, hemen partidu. Ez gara aspertuko, 4-3 irabazten Ander Murua eta Javier Guairan. Hor da Murua, eskuinez, pilota atzeratuz. Irazustabarrena ondo errestoan, pilotaren bila, nola harrapatu duen, sakerrestuan, bigarren kuadroan Murua, goigoian harrapatu du, etzen bat ere Zamurra, nola gurutzatu duen, ze angulo atera dion horre, bere erremateari, 5-3. Goiti, bera, ondo moztuta, Zaila zen, zaila zen, etzen erreza. Hortxe errepikapena, Enrique? Bai. Nola joan den da bigarren kuadroan, salto txiki bat eginda gainera. Hainka hain indakaziko. Oso jokaldi zaila. Bikain arraza terra. 5-3. Hor da, pilota sakean, motziratu zaio Irazustabarrenari, botera jarriko da Murua, ez du behar den moduan gozatu, Zabaletik Irazustabarrena. Guairan, eskerrez, 5-tik. Zabaletik Irazustabarrenak bildu eta eskerpaletaren bila. Guairan, eskerrez eraman, Fernandez Aires hartuko da. Hau ere txarto jotakoa izan da, eskapada izan da. Eta hortxe, ikusi duzue, txokoan hilda geratu da pilota, ezin ezer egin Muruak 4-5. Lehen Muruak izan du suertea, orain Fernandezek. Oin bestik. Bueno, ya está. Horretan ere parekatuta. 4-5. Sakera, sake ikustetan gertatu den legez, txokotik. Fernandez, Zabalera botera jarriko da. Murua orain aukera Fernandez entzat bigarren kuadroan, ez du asmatu, iritsi egin da. Guairan, Irazustabarrenak pilota atzeratu, eskerra Aires Murua defentsan, Fernandez txokoan bien tartera jokatu gura zuen, eskerrez Guairanek pilota eskatu eta atzeratu, Irazustabarrenari apurua motz geratu zaio pilota. Botera jarriko da orain Murua, Erne, bipareta efektuarekin Sotamanos, iritsi egin da Fernandez eta moztu, eraman Muruak nahiko egin du, Fernandez ibote txarra eman dio, eskerrez pilota atzeratu, Guairan, tanto aldrebes ikusten orain, nazia, Enrique. Hor da, Guairan berriz ere, eskerpaletaren bila, gaizto jarri dio Irazustabarrenari honek eutze egin dio, Muruak, ez du hor osmatu txokoan, eskerre Zabalera jokatu buruan Irazustabarrenak, Sotamanos Muruak, Fernandezek atzeratu, tanto eroari gara ikusten. Hor da Irazustabarrena, 6-erditik, botera nor jarriko da, Murua. Arrasatearrak pilota atzeratu, Aleikoak, eskuinez, pilotaren bila, Murua indarrean bai, baina behar den moduan gurutzatu gabe, eskuinez Guairan. Horra aire sartu da Fernandez, txokoan efektuarekin, bikain nola iritsi den horre, Irazustabarrena indarrean, Murua iritsi egin da Zabalean, Fernandez, txokora Muruak iritsi egin da Irazustabarrena, bipareta Muruak Ander, jokaldi bikaina, tanto bikaina lehenengo, eskerrez,
Txokoan iritsi egin da Irazustabarrena. Ondoren, Zabalera Fernandez behartuz iritsi egin da eta gero Boleas txokoan berriz ere bikain biparetarekin amaitzeko muruak tanto jokatu duen Arrasaterrak. Bai, Irazustabarrena behitu aleginak, atzenien zuluen tentetut Zabale Ormabizek arrapetan bera, eta begiratu dor Zabalera Fernandez hor zegoen, baina ez Fernandez atzera joana zegoen. Atzera etorri da, eta Bai, eta alegin du Irazustabarrena bere burua lurra bota du, baina horra iristea ezinezkoa zen. ez, ezinezkoa zen. Lau pilotariak berotulatza hartu ostean, atxeen hartzera, Enrique? Bai. Da ez dugu, partidu ez dugu klarut da holan, Irazustabarrena dabile moru pelotan ibiltze, ez da partidu klaru, jendik bendan dugu, bai, kuirane pelotazo batzu jota dominio beti, bida, ez pelotazo batzutan jota besta dutan ez. 6-4 partida dago hemen, Bai, hemen partidu dago. Eta zenbat eta gehiago luzatu, urdinentzat mesede? Bueno, kilometro asko egiten da biz, hori besta hona izaten Hori ordaindu egiten da, ez? Lehenago edo beranduago, ez? Hori ordaindu egiten da. Bueno, ikusiko dugu zer ematen duen neurketak, momentu ze pronostiko garbirik ez daukan partida da, lehen tanto hauetan ez bintzat, 6-4, gorriak irabazten, favoritoak irabazten Murua eta Kuairan, baina gertu gainean dituzte urdinak, Fernandez eta Irazustabarrena. Hor da aratz, pilotarekin jolasean, Muruari eman dio eta Arrasateko gaztea, sake egiteko gertu. Hor da, Eskuinez. Irazustabarrena, errestoan Eskuinez, airearen bila, Arrander, bigarren kuadroan hau ere, eskutatu egin du errematea, eskergantxo bikaina, 7-4. Eharra izan da, Enrique. Bai, eharra izan da. Eskaini dizkigu, Ander Muruak gaurkoan pare bat eskergantxo apartak, hau ere, nola gurutzatu den zein dar, ze kolokazio, eharra izan da, 7-4. Bono. Epa. Ez egin dio horrezkuetatik pilotak Muruari gogotzu, indartu dago Kuairan. Bono, hortxe da, Murua bai hartu, pasak egiteko gertu. Eskuinez Irazustabarrena, bederatzetik. Badoa berriz ere pilotaren bila, horrengoan ez du behar den moduan gurutzatu Muruak, ezkerrez Irazustabarrena gatzeratu, Eskuinez Kuairan, botera jarriko da Irazustabarrena. Kuairan, 7. Ezker paretaren bila, ezkerrez Irazustabarrena. Arrotu eta zabaleratu, 5. Pilota atzeratu dena Kuairan, behar den moduan gozatu gabe, baina ikututa, nahiko egin du Irazustabarrenak, iez egin dio, baina gainean, ezkerrez Muruak atzeratu. Botz geratu zaio Irazustabarrenari. Kuairan, 5. aukerako dauka, eman dio galanta, baina ezker paretan gora. Eman dio galanta, baina gora, 5-7. Ematekoa zen. Bai, emateko zen, honi partidu honi ikustako peligru hortxe. Ikusten da gorrizen favorito, baina hori Kuiranek dauen sorpresioi, hori deskonfiantzioi, hor dago nina. Ez daukazu argi kontua, Enrique, ez daukazu argi. Bueno, hortxe da Fernandez, sake egiteko gertu. Ezkerretik ezkerrera, ezkerrez Kuairanek. Irazustabarrena, 6. pilota bildu, gaina etorri zaio Kuairan. Ezkerrez pilota atzeratu egin du. Eskuinez. Irazustabarrena 5 erditik. Fernandezek bolea, Kuairan zain, ezkerrez atzeratu egin du. Eskuinez Irazustabarrena. Ezkerrez indarrean orain Murua atzerak atara du. Fernandez baina ondo moldatu da. Motz geratu zaio Kuairani. Fernandezek erasora pasatzeko aukera daka, txokoti txokora. Ezkerrez ondo Murua, Eskuinez Irazustabarrena. Eharra. Eraman egin aldu. Ikaragarri izan da, lehen botan eraman aldu. Eskuin sotamanoa efektuarekin bipareta eginez bikaina izan da Muruarena eta iritsi egin da Fernandez. Ikaragarria. Eskuinez orain Muruak atzeratu. Ezkerrez. Fernandez. Fernandez kogotzu da. Bai, txokoan utzi du Fernandezek. Muruak zabaleratu. Eskuin sotamanoa Fernandezek atzeratu.
Eskerrez, Guairan. Irazustabarrenak pilota atzeratu. Eskerrez, Guairan. Ez du orain bihurritu, ez du behar den moduan gurutzatu Fernandezek. Orain txokoan deja de efektuarekin eraman Muruak. Gaizto jarri zaio gainera Fernandezek, baina ondo moldatu da pilota atzeratzeko. Guairan, tantu gorra ari gara ikusten, Zazpitik Irazustabarrenak botera jarriko da. Ander Murua lauterdian. Fernandez ere lauterdian Eskuinez. Murua. Ea, zer egiten duen hor Fernandezek. Oraingoan ere ez du ba. Pilota behar den moduan jo. Eta aurrekoan ez bezala. Oraingoan beko koltsoira. 8-5. Ez da izen erreza peloti. Goiti bueltan etorra da eta horre goiti datozen pelotok sartzeko ondo sartu ezik. Utzaiti erreza izaten da. Bai, akaso premia izango du jokoan sartzeko, ikusiko duelako bestela luze egingo zaiela neurketa hor ikusten ari gara, pipareta iritsi egin da, lehen botean iritsi. Ikaragarria. Fernandezek eraman duena bere burua lurrera botata, bikain Fernandez, bikain epaileak ere, eta gero, hor eskerrez, irutardian sartzen ahalegindu da, du pilota ondo jo, eta beko koltsoira. Zaskira, pikote gorria. Hau izai komeni zai, alik eta pilotarik biziena, edo... Ni pentsatu, eta gorreziak pilota bizizaz gehiago domineko da, bela, eta partidu behar laburro gitxia zertzeko, eta batzuk bizizak komeni zen ezkero besti, normala motelagoa komeni zeti, ja. Zarriken ba, ez da batan peloti ez besti tantu gehin beta. Bai, teoria da gauza bat eta praktika gero beste bat. Gero resultatu beste bat. Bueno, bortxe da, saka egiteko gertu, Ander Murua. Hor da arrasatearra. Eskuinez, eta arrotuta atzean jarri du Irazustabarrenak. Bederatzitik eraman, ez du behar den moduan gurutzatu hor Muruak, txokoan luzegoe, jokatu gura zuen Fernandezek, utzi egin dio Guairani Muruak, baina osta iritsi da, Irazustabarrenak pilota atzeratu, ezkerrez hartuko da zazpitik Guairan, Fernandezek ezin ezer egin, Eskuinez Irazustabarrena, Murua, airez, jokatu du ondo Irazustabarrena hor, zazpitik Guairan, altu eraman eta pilota atzean jarri 8-tik, Irazustabarrena zabaletik, Guairan iez egindakoa ematera joan da eta zuzenean txapara 6-8. Bigarren erregal Guairan epe. Basti, biazko, zazpi batetik beragatzen bada. Horre aukera hona zuen, emateko, baina... Den Fernandez epigula inok. Bai, etzaio, eskuan ondo sartu, ez da ondo jarri, pilotak iez egin dio. 6-8. Guairan epoingo peloti jo dau, kanpora begi dugula, publikora begi dugula. Eta jota buelta eta horre da nuguti askoko bestan. Eskuin Sotamanos errestoan Murua Fernandez, Murua berriz ere Sotamanos, Boleaz Fernandez, Guairan entzat aukerakoa, bostetik, pilota, orain maik osatu du, atzeratu egin du, 8-tik, Irazustabarrenak, Rearra oraingoan bai, hor kantxaen erdian, bian harrapatu du, Eskuin Sotamanoaz efektuarekin bipareta, eta behin efektuak hartzen duenean, pelotak efektu hartzen duenean, bizi ateratzen da, 9-6. Bai, kontra eskerrek aldin badau barrez txarra. Atzak aldin da badau eta bat zozer, bai, eskerrek aldin badau, ez da hori harrapatek. Ondo Murua. Ale, benetan eharrak eskaintzen ari da, Ander Murua. Bono, 9-6. Sake egiteko gertu. Murua. Hor da arrasatearra. Eskuinez, Irazustabarrena. Ezker gantxoa indarrean Muruak, bildu egin du Fernandezek eskerrez. Guairan, berri de Nafarra eskerrez, pilota atzeratu, zoraingoan gozatu du bai. Iarre boteko zulotik. Bika Irazustabarrena. Eskerrez Murua bien tartera aurrera egin eta eraman Irazustabarrenak. Orain botera jarriko da. Murua botera eraberean. Fernandez, 8-tik. Guairan. Irazustabarrena, 6-tik.
Ezker gantxoa. Egin du oraingoan muruak, txokoan orain muruak, ezin eraman Fernandezek horre. Ezker gantxoa muruak, mostu egin du gero Fernandezek eta hurrengo pilotaka da txokoan muruak, ezin eraman Fernandezek 10-6. Ondo muztuta murua be, atzenengo dekadi txokola be, efektuaz ondo muztuta. Bueno, eta urdinak atxeen hartzera hortzik ikusten dugu, ez du gozatu hor, Fernandezek atzeratzen nahi zuela uste du nik. Zei ondo atera, eta gero zuloa ikusi du muruak txokoan, bere burua lurra bota eta dejada egin du eta iritsi da bai Fernandez, baina ezin jaso eskerrez, 10-6, lau pilotariak atxeen hartzen. Apur bat hautxe egin alda. Apur bat ikusten da, baina klar, horreino partidu luzi da, Aldo batetik partidu luzi da eta kuiran epe galdulik ez, baina urdinek zelan irazuztabarruna paliza undi jartzen dabilen, asko ibiltzen dabilen kontoien, igul biharren zatitzen faturi paulik. Ze paliza undi jartzen da, irazuztabarruna dana da bizondo pelota nahi, baina irazuztabarruna asko. Untxe du, amarkoa duen urrungo bateko dejade jarrapetan behuten da, eta danak eki asko da. Bai, bi kategoriak zuloak egiten ditu eta gero zulo horiek tapatzeko bakorrik egin behar da. Eta horrek ondorioak ekarre ditzakez. Bono, lau pilotariak kantxaratzeko gertu, hortxe, itxatu dira eta apurka-apurka batoz bueltan, 10-6, gogoratu. Lehen partidan, finaleretarako txartela, Oian Etxeberriak lortu duela, Oiartzuarrak 22-4 hartu du mendean Iker Egiguren Kaiolan 35 minutu iraun dituen leian. Eta orain, sakerako Iker Murua. Hor da. Arrasatearra. Eskuinez pilota atzeratu. Irazustabarrena errestoa, Murua pilotaren bila ezker gantxoa indarrean, Zabaletik Fernandez bildu, gero boleaz biparete egin gure izan du Ikerrek, mostu egin du Fernandezek, jaso Muruak txokoan mostu berriz ere Fernandezek, defentsan ondo Murua, Irazustabarrena eskuinez pilota atzeratu, hor da Kuairan, Zeitik Irazustabarrena, ies egin du ematera joan da, emateko modukoa zen, dominatzen nahi zuen, bizkarra erakutze aurkariari, baina ies egin dio 11-6. Emon biherraz, gorei pelotia. Bai, Sarri ez da aukera hundirik izaten, eta aukera dauen aprobetxatzea nahi, eta ies egin dio kasu honetan. Irazustabarrenari. Bono, orain arteko alderik handiena, 3 eta 8 aurreratu da bikote gorria, 3 berdindu du bikote urdinak, baina gerora ere beti aurretik markaioan bikote gorria, kasu honetan bostantuko errentarekin 11-6. Murua, Ander Muruak sakea boleaz Fernandez, Murua bipareta efektuarekin, iritsi egingo da Fernandez, pilota atzeratu egin du, Kuairan entzat lanak, eskuinez pilota bildu, eskerrez jarriko da, kasu honetan Irazustabarrena, Kuairan eskatu egin dio eta gaizto jarri Irazustabarrenari. Pelota zona, Bai, horre... Zeik jerdizen orman bastartuta. Arra bipareta efektuarekin orain Muruak egin duena, txokoan utzi du orain, ez iritsiko. Nahieran ari da Ander Murua, orain ere bipareta efektuarekin iritsi da Fernandez, hankabizkoara dituela erakutziaz, baina gero txokoan zuloa ikusi du, txokoan doi. Bolea zutzi du Muruak, ezin eraman Irazustabarrenak 12-6. Murua lehen betxapelketa bideoa, eurtengo jokun da. Zerbaitegatik izango da. Bai, zozaetik izaten da. Atzelariak onak izan ditu azken bi ekitaldietan, baina atzelariek imakarrik ez da txapelketa irabazte. Norberak ere. Nobera behin inbierzetan da. Eta Ander Muruak gaur ari erakusten badakiera pilotan jokatzen. Akortan, igezko finalin bezalan jenti favorito dela funte eta aldabe pintxe zituen behar Muruak txapela zuen nire etxera. Hor da Murua, eskerrez. Eskuinez pilota atzeratu duena. Fernandez, eskuinez. Irazustabarrena, Kuairan, ez du gozatu, bizi atera zaio pilota ala ere eskutik. Eutzi,
Irazustabarrenak nahiko egin du, moztu Ander Muruak, eskerrez. Muruak atzeratu, orain Fernandez, luze txokoan bien tartera, eskerrez eraman Muruak, eskerrez berriz ere, Fernandez entzat aukera, ez du gurutzatu, kontrasoan Murua, eta ezin eraman aukera izan du Fernandezek, ez du aprobetxatu eta ero kontrasoan, deja da efektuarekin Muruak ezin eraman Fernandezek 13-6. Purka usten ari dela diru dira. Bai, purka badiz. Favoritu gehuen bidea lantzen. Bueno, 13-6. Lauretan honena orain arte, egungo txapelduna Ander Murua, bera. Bai, lauretan honena. Aia Zuzabarna lan asko ikin da bide, baina, klar. Besti gehiago jototze eta dominio ikin da eta ezin konto guztiz ezin kustu. Hor da Murua boleaz, ez du oraingoan bihurritu, eskerrez Fernandez, Murua txokoan, Fernandez behartuz, eskerrez eraman, Muruak zer pasatzen utzi du. Aukera hona zuen hor Kuairanek, baina berandu iritsi da, berandu ibili da, eta azkenako aukera galdu du, eraman osta Muruak. Hor da Kuairan, eskuinez bildu. Irazustabarrena, hor da aratz, pilota atzeratuz. Zortzitik, eraman. Kuairane, eskuinez, Irazustabarrena, bostetik, Kuairan. Zeit erditik, Irazustabarrena, txokoan utzi du. Muruak iritsi eginda, kantxabikain kubrituz, Irazustabarrena, eskuinez. Kasu honetan, Kuairan. Botera jarriko da Murua, lauterdian, moztu. Lanak Fernandezentzat, eraman, orain aurrera egin du Muruak, baina pasatzen utzi du. Kuairan, ez da ondo jarri. Irazustabarrena, eskuin Sotabanoz bipareta egin du Muruak, iritsi egin da Fernandez kontrasoan zabalean jokatu gura zuen, jokalde egin gura zuen Fernandezek, baina etzai ondo atera 14-6. Txapien kanpo galdin onda peloti joda, ni da oinoko kanporako efektu motza, horreta ez leki pelotek barruz sartu. Bueno. Erutiaz beneku ikinego. 6 eta 8ko partzela, 8 eta 6 geneukan neurketa, 14-6 orain. Ezin urdinek gorren erritmoari jarraitu, kasu honetan. Ez. Hor da ba. Momentuz katedrari arrazoi eman behar, Enrique. Momentuz bai. Bueno, nau gorretzen aldo honaz, bai, hain klaru ez dut ikusten. Hor da Murua, eskerrez ez du bihurritu. Kuairanek aukera dauka, eman dio galanta. Irazustabarrena. Kuairan handi bat ikusten gabiz, Kuairanek, bai, tantu galditu bai, Kuairanek akostumbrute deko sortzioa pelota, zazpi sortzi beratzi galtzen. Da gaur ez da galdu, gaur ondo da, ondino gainera. Hor da Murua pilotaren bila, eskerrez hanketara Fernandezi ondo moldatu dago botela azterrean, orain aratz pilota atzeratuz. Kuairan, eskuinez, eskerparetaren bila, eskerrez Fernandez, bipareta, eskerrez oraingoan ez da ondo jo, Ander Muruak, baina beko koltsoira 7 eta 14. Eskun ez da ondo sartu peloti de Muruak. Eta, bueno, 6 eta 8ko partzela amaitu da eta txen hartzera, lau pilotariak. Eurek eskadute, Murua, berak eskadute atzerena, Bueno. Beraz, neke apur bat pilatuko zuten, 6 eta 8ko partzelare lortu dute, eta berez, joko euren aldekoa da. Bueno, hortxe guztien ditugu, lau pilotariak. Azken tanto errepikatuta, hor eskerrez hartu da, iruterdian Murua. Ipareta egiten ahalegin dudak, aurra asmatzen ari da, jokalde horrekin. Baina, etzen erreza hor indarra hundia behar da, Enrique. Azken nengun ez dugu pelote izkun ondu sartu. Ez dugu gozau pelotek. Pelote gozau ezik jugadi ondu urtetik beha, zaila da. Nekeza. Nekeza. Bueno. Hortxe. Mikote urdina aginduak jasoz. Mikote gorriak, momentuz ez dauka horretarako premiarik. Kuairan altxatu da, Muru ere bai.
lau pilotariak gertu berriz ere, leian jarraitzeko. 7 eta 14 goratu, 3 eta 8 aurreratu direla Murua eta Kuairan, 3 berdin dute, orain arteko berdinketa bakarra, Fernandezek eta Irazustabarrenak, eta gerora 5 eta 3, 8 eta 6, 14 eta 6, eta azken tantoa urdin 7 eta 14. Bueno, bortxe da, Irazustabarrena pilotarekin. Fernandez. Zagerako denak esker paletetik. Denak, orain Zabalera. Horre, Sotamano sartu da Murua, gero txokoan luze, bikain hor Murua defentsan, bikain. Edarra pelota zubira, Zagarren mapa, Ia, erreboteko zulotik, ondo Kuairan. Lautik, apurua sartu egin zaio Irazustabarrenari. Defentsan ondo orain gorriak, Ia, Irazustabarrenak zer egiten duen zeiti, sartu egin zaio apurua pilota. Eskuin Sotamano zestu gozatu. Ander Muruak zazpitik Irazustabarrenak, pilotaren bila doa Murua. Eskerrez zestu behar den moduan bihurritu, barruan alda, bai, bote okerra eman dio, baina barruan. Bolea sorain Muruak, eskerrez Fernandezek atzeratu. Kuairan, zazpitik. Pilotaren bila Fernandez, bolea, zindarrean. Botera jarriko da Murua. Eskerrez Irazustabarrena, botera jarriko da berriz ere Arrasatearra. Pilota atzeratuz. Irazustabarrena, zazpitik eraman eskerrez, botera hirugarrenez Murua. Bien tartera jokatu guran. Ondo Irazustabarrena eskerrez. Kuairan, emateko aukera duka. Zazpitik Irazustabarrena. Kuairan, eharra, eskerka, nola gozatu da honen. Bikain eskuin Sotamano, zazpitik Irazustabarrena. Bostu Muruak. Fernandez Adi, pilota atzeratuz, eskerkara, Kuairanena, Bai. Erne pilotaren bila, txokoan utzi du Fernandezek, iritsi ingo da Murua. Hor paretean jokatu, txokoan utzi egin du Muruak, iritsi egin da Fernandez pilota atzeratu, eta lanak Kuairanentza, zazpitarritik eskerrez, mutxo! Ea zer egiten duen Irazustabarrenak, eskuin ezistu behar den moan gozatu, baina Zabalean gaizto jarri dio Kuairani, barruan. Suerteko, bileku duz batzu txapan eta... Eskerrez gehiago gozatzen ari da eskuinez baino. Erne orain, bipareta, ez usten harrapatu gura zuen Muruak Fernandez, Kuairan, nahiko egin du. Irazustabarrena, eskuinez pilota atzeratuz. Kuairan, zazpitik. Pilotaka da hona, zazpira. Murua botera jarriko da, eskatu egin dio atzelaria, baina Muruak bipareta efektuarekin, nola dominatzen duen jokaldi hori, oraingoan ia laugarren kuadrotik, bipareta efektuarekin, txapagaineko bikaina, ahalegin du da Fernandez, baina ezin iritsi, txalo zaparra da Armaiatik, Ander Muruarentzat. Ondo dominitan dago hori jugadu, jeminundiz egiten dago, Muruak erdi ingurun hartuz gero Murua zeintzi ezulora, moztu ero ormabizek, ez da erreza. Baina nekatuta daude gorriak ere, Ba, dana dauz nekatuta, Pasadatxo hartzen. Ba, pasadatxo hartzen dabiz. Bueno, 26 minutu, lehian hasi direnetik. 15 eta 7 irabazten ari da bikote gorria, baina neke aurpegiak. Batez ere Ander Muruak erakusten duena, gero tanto ametzerakoan asmatzen ari da, baina lanean. Fernandez nekatu ikusten da, Hor zulun da eskerraz da pelotek eta ezin tanto amitzea gitxia kostetak gorreze, jarrez haiten dabe gorreze. Urdinek gehiak kostetak tanto amitzea. Hor da eskuinez Irazustabarrena, esker gantxoa Muruak, Zabaletik Zabalera Fernandezek, Murua iritsi egin da, atzeratu, lautik Irazustabarrena, pilotaka da ona. Kuairan, sortzitik eskerrez. Hor da pilotaren bila doa Fernandez, baina pasatzen utzi du eskuinez. Irazustabarrena, zazpitik Kuairan. Zazpitik eraberean Irazustabarrena, zer egiten duen Muruak, eskerrez Fernandez. Bipareta behartuta egin arren, ze berez Muruak esan dio Kuairani beraren zazela pilota, gero Kuairanek esan dio ez dela iristen da berak alegia Muruak jotzeko, eta zer egin du, eta eskerraekin bipareta milimetrikoa eta tanto egin du. 16 eta 7. Partidu hona egiten da ez gortzeko,
Etaena alde. Horre duda momentuan, pentsa jokaldia egin, eta gaizto jarri, Fernandez. Eta gaizto jarri. Bono, 16-7. Hor da Arrasatearra. Sakea. Aire sartuko da Fernandez, botera. Bigarren kuadroan burua pilota atzeratuz. Irasustabarrena Zeiti. Burua pilotaren bila, eskerrez, entregatu egin du. Orain eskura etorri zaio Fernandezi eta berak ere badakiela jokaldia amaitzen, erakutsi du tanto amaitzen, eskuinez Sotamanoz efektuarekin bikain atera zaio 8 eta 16. Hortxe errepikapena, nola etorri zaio eskura, eta pilotak sekarren, zeraman abiadura baliatuz, eskuin Sotamanoz bipareta, bikaina. Bai, bikaina, da abiara ondillo eskun da, pentsatu zaren, peloti harrapetako zein onbida kantxan zabalaldin ostantzin ez dago harrapetek. Bueno, hortxe da, sake egiteko gertu Jorge Fernández. 21 urteko Fuenmayorreko pilotaria. Boleaz. Zitu behar den moduan gozatu, muruak paretean jokatu gura zuen, ondo orain, ondo, edartu orain bai. Lehenengoan Boleaz ez, baina gero botera eskerrez nola zabaldu duen Fernandezek 9 eta 16. Ondo amaitu du oraingoan, Enrique. Bai, oiko eskerra ez, Direzin hona motza peloti. Lehenengo aukeran ez du aprobetxatu, bigarrenean bai. Bueno. Palizatxo hartzen da, da. Berotu latza. Bai, jarrik denpora gitzik benetan da, pelota. Une batetik bestera egingo du bere 11. sakea. Fernandezek, hortxe da, denak txokotik ateratakoak. Eskerrez errestoan, ondo murua, bipareta egin du Fuenmayorko aurrelariak iritsi egin da muruak eta atzeratu orain Koairan. Ez du behar den moduan gozatu. Irasustabarrena, nahikoa lan. Eskerrez muruak pilota atzeratu, esker Sotamanoz Irasustabarrena. Koairan, pilota atzeratuz Boleaz, Fernandez zabaldu egin du orain muruak, Koairan, lautik eskerrez. Fernandez lautik. Koairan, Zeitik. Irasustabarrena, zazpitarditik, muruarentzat aukera. Eskuin Sotamanoz txokoan jokatu gura zuen. Garbi atera zaio Fernandezi, baina oraingoan ez du asmatu, 17 eta 9. Hortxe ikusten da Fernandez, apuru bat kantzetan da, ni da eskerraz peloti itaten, hortxe ikusteko makalunetxu apuru bat. Bai, gorputzez ere txikiena da, alde hondiera nahi. Eta eskumia ez da bizi mototza, bai, eskerrin Zuloa dauka. Bai, defensan. Bueno. 17 eta 9. Aldatu egin dute pilota, gorriek. Irasustabarrena orain, pilota barria, probatzen edo behintzat, bai. Azken aldaketaren ondorioz aukeratu dutena gorriek. Eta hortxe da, sake egiteko gertu. Ander murua. Hor da, eskuinez. Sakea luze eskerrez Irasustabarrenak nahiko egin du, Edun, bai, amarra pikutik eskerra zarrapot edun. Bai. Koairan, gainera prueba labur geratu zaio, baina zeian jarri du pilota, Irasustabarrena. Burua eskerrez indarrean, Fernandez atzeratu buruan hanka bilatuz, orain zer. Buruak pilota atzeratu, Irasustabarrena eskerrez hartu beharko da 7. kuadrotik. Burua pilotaren bila doa, pasatzen utzi du. Koairan, bizi atera zaio pilota, nahiz eta frontizaren erdian jo, bizi atera zaio pilota eskutik. Beste aukera hon bat lautik, ez du gozatu. Eraman egindu, nahiko egindu Fernandezek. Koairan, irutik, hau ere ez da ondo gozatutako izan, baina pentsa. Sekulako abiadurarekin, atera zaio pilota eskutik. Orain, Fernandezek txokoan deja da, Koairanek eraman, Fernandezek eskerrez eraman. Buruak indarrean, Irasustabarrenak eskatu, moztu egin du bien tartera. Koairan oso atzera joana zen, eta azkenerako ezin eraman, 10 eta 17.
Kuidan urten gaurko partidun ondo ikustot, Gustatzen nahi zaizu? Makina partidu ikusitzaz da gaurko morokuk egitz. Da urten maila bizen bastante txapelketa hona injaut, bastante ondo. Gaurko morokuk egitz. Señali mejoretan da dina. Bueno, hortxe da, sake bat egiteko gertu. Jorge Fernández. Maiortik Zaldibarra etorri baldin bada, lanerako izango zen gutxienez horretarako. Donosti etorko zan, Donosti indago estudioetan da. Hortik etortzen da, generalien bege. Hori ja beste gauza bada. Donosti eta aiketa ere jatik. Eskuinez Fernandezek, hor da eskarrez murua. Mostu egin du Fernandezek, beste aukera bat Fernandezek, txokoan luze, orain txokoan, iritsi ingo da murua, eskarrez pilota atzeratu. Ondo Orzuazu Bizkar. Kuairan, Lautik, indarrean, aurre eskuin sotamanoa, Fernandezek, bigarren botean izan da, bigarren botean izan da, 11 eta 17. Bueno, 3 eta 8ko partziala, Enrique. Federik badukazu? Bai, Jones, gero ez da hainbeste peligro ikusten, baina... Lanean jarraitu behar dela, lehia. Lanean jarraitu behar. 11 eta 17. Fernández. Sakea egin du, eskuin sotamanoz. Muruak eraman, apurba motz gatu zaio. Aratzi, bipareta efektuarekin, bikain Aratz, bolea zorre. Murua, orain ezkerrez atzeratu Kuairanek, pilota eraman duen Aratz Irazustabarrenak, bikain hor zabalean, aurrelari baten antzera, beste bipareta bat efektuarekin, beste... Bipareta Ormabiko milimetriko bat nola menperatzen duen jokaldi hau. Ander Muruak abiatu da Fernandez, baina ezin ezer egin, 18 eta 11. Ez da joten jo kontragatxara juten da peloti publiko hartu juten da. Bai. Eta baino juten da. Mototzan efetuaz da injerraz. Eitu. Lehenengo hilarien injegu biharren boti pelotik. Eskua sartzeko aukerarik ere ez du izan, kasu honetan Fernandezek. Baina bestatxeen bat, horrek esan gura du, partida gogor doala, Enrique. Partidu gogorra du, tanta du, bai, zazpitantu naldi badeko, baina ez pentsau partidu erreza bekenik. Bueno, bortxe, lau pilotariak atxeen hartzen, Urtroska bat hartu, espadra popiskat moztu, euren gustora jartzeko, Ander Muru egiten ere moduan. Alegia, pilotariek atxen... Señale, ona oinen espadra barrero ipintzen ibilti, señalia zozek ninen mototzana. Ez bat izaten da solteti, apurtute solteti, oinetaku kanbizeti aldatzei lekutik, señali zozek molestetan da bena. Bueno, hortxe. Bere gustora jarri ditu takoak Muruak, Urtraoska bat. Eta aurrera. 18 eta 11, bikote gorria aurretik. Iaba, zer ematen duen neurketaren azken txampak. Ander Murua, sake egiteko gertu. Hor da Arrasaterra, 18 eta 11. Eskuin sotamanoz Fernandez, Muruaren aukera, Pipare eta eskerrez. Kuairan nahi duen egiteko, eskerrez pilota atzean jarri du. Sortzia, Irazustabarrena eskuinez, pilotaren bila Murua, txokoan luze, eskerrez, eraman Fernandezek, botera orain Murua, pilota atzeratu. Irazustabarrena zazpitik, eraman eskerrez, txokoan Muruak, iritsi eginda Irazustabarrena.
eta atzeratu Kuairan. Zeit erditik, Irazustabarrena, Zeitik, pilotaren bila, murua txokoan utzi du, milimetrikoa izan da edarra, gero, akaso trabapur bat ere ingo zion, baina hor kentzerik ez zeukan. Ez dugu kentzerik, peloti jo orduko zin jo alde, eta gero peloti jota ez dutza aztik emu. 19 eta 11, Enrique, beste tanto hon bat, hor ikusten dugu, muruak nola utzi duen eskerrez txokoan hilda. Bai, bestiek Fernandezek apurra bulti inbirrezen dugu, derrigorrezin, no? Bueno, 8 tantuko errenta aurrez izan du. 16 eta 8koarekin eta 17 eta 9koarekin 8 tantuko errenta bikote gorriak. Eta esan genezake eroso antzean ari direla gaurko honetan. Eskuinez sakatu du muruak. 10etik Irazustabarrenak eraman pilotaren bila doa. Murua pasatzen utzi du. Kuairan eskerrez pilota atzeratu. 8an Irazustabarrenak eraman. Kuairan lautik nahi duen egiteko aukera. Pilotaka da ona, eskerpaletaren bila gainera. Gaizto jarri Irazustabarrenari ezin eraman. Pilotaka da izan da edarra. Kuairanena 20 eta 11. Ondo gorko, kuirape, pelotazuek, oingo eta tantu bezala pelotazu gutxun da, ingerraz da dirizin honi, da gitsi galduta. Bai, Gitzitzen egin da. Garrote horrekin eta gutxi galduta, irabazteko aukera handia. Aukera handizik. Oin hartin hori sistabit itzen da, oin hori iten hasi bada, behorrentzako hobeto eta beho ikusten gatozenen dago, bai. Hori da, 20 eta 11. Hasiera batean azken txanpan sartuta neurketa. Hor da, muruak Zabalera nahita ondo, Sotamanoz Fernandez, eskerrez Kuairan. Eskerrez nahiko egin du eramatearekin Irazustabarrenak, pilota atzeratu muruak. 8tik eskerrez, Irazustabarrenak pilotaren bila, nahi duen egiteko aukera muruak esker gantxoa Zabaletik bildu egin du Fernandezek, eta gero apur bat motz geratu zei hor eskerrarekin sartzen da, alde egin du da Kuairan, baina ez da ondo jarri 12 eta 20. Pelotik, apur bat aurrera itzata, ez da ondo jarri jatzenungo momentu dena ezin pelotiara. Bueno. Urtinientzat 12garrena, txikusten dugu, eskuinez bildu egin du. Fernandezek hori defentsako pilotaka da zen, erasoko baino gehiago, baina nahiko izan da tanto egiteko. Jorge Fernandez, zaki egiteko gertu. Hor da, eskuin Sotamanoz murua. Fernandez entzat aukera, eskuin Sotamanoz atzeratu. 7tik Kuairan. Irazustabarrena. Eskerrez murua. Hor zulua ikusi du txokoan Fernandezek. Ondo botatako izan da esker gantxoa, baina txapa. 21 eta 12. Ondo botatako izan da ba, zulua zegoen, hortxe. Ondo botata, bai. Murua harrapatuta zegoen, horretzeukan zereinik, gainean izan balitz, baina... Ondo botata, ondo urte bido. Asmoa izan da ona, gero ja, ejekuzioa perfektu ez, txapa joduta pilotak. Bueno, azken sake egiteko gertu, azkena edo azken aurrekoa, zenen partidan ere bizak ikusi ditugu azken tantoan, hortxe da, Ander Murua, txaloak, Arrasatarra entzat eta baita Kuairan entzat ere, egin du sakea, eskerra sartuko da Fernandez, Murua nahi duen egiteko aukera, txokoan utzi du, iritsi egin da Fernandez, eskerrez Muruak atzeratu, Irazustabarrena entzat aukera, bostetik pilota atzean jarri du, Kuairan, 7tik, eskerrez, Fernandez, Zabaletik bipaleta efektuarekin, iritsi egin da eta kontrasoan Bikain Fernandez, oraingoan ere bipaleta efektuarekin egin da, tantoa eta partida amaitzen ahalegin du da Murua, baina Fernandez iritsi egin da eta gainera nola kontrakantxatik Zabalean deja da egin duen kontrarasoan 13 eta 21 tanto darra izan da. Zela burundari urten daren publiku, jendia onda itxurik inelia 13 unuki da bena, zori tanto egin han mordo algo izan eusparaka ebila eta emozinu mototza horrepea. Meritu hondiko tantoa izan da, osta iritsi da eta... Pentsau zerren honek ineli, honek
ambienti mototza partidu, jentik, interesa. zata tantu ingeien gure eta bestik ez da. Hori da. Zelago, partidak ematen duenak, egin norberain interesak daude hor tartean. Zeitik, Kuairan, pilota da ona. Pilota arrotu eta sortzean jarri du, ezkerrez, Irazustabarrenak eraman murua. Ezker gantxoa, nola amaitu duen partida. Ander muruak, biribili izan da bere neurketa eta kasunetan ezker gantxoarekin aukera zuen, baina bikain bihurritu du, bikain gurutzatu du, ezin ezer egin Fernandezek. 22 eta 53 minutuko lehiaren ostean Ander Murua eta Javier Kuairan nagusi, Enrique. Bai, ondo merezi dute, aurten gaur oso partido ona ikusitzete gorrizei Murueit Kuairani, bizek ondo, Kuairani barrez sekule makina partido ikusitzate eta sei bat urtien da sekulzat ikusi gorko moloko partiduk da oso ondo jokatu dut, bizek ondo. Bueno, Kuairan ondo eta gure horrengo protagonista, ere bai, Ander Muruak gabon eta zorionak. Bai, zirra asko. Bueno, zuretako Zaldibarko frontoiak ez dauka sekreturik, gaur ere, bikain jokatuta, irabazi. Bai, nik uste dute horra ziren zartzea kosta binjat pixkat ez, dena hankageldian eta batez bezkerrakin eskaten veloziaen urtetzen eta horre Jabik asko mandutza eta gero pixkat hobeto hartu eta mina indut. Dominatu egin duzu, ia neurketa guztian zehar eta horrela errezagoa da. Bai, atzalaria dominatzen dagoen eta zu pelota hirugarren kuadroan beharrean bian hartzen bozu errezagoa tanto bukatzea ez. Baina manekien Jorge defensa handia dauzkala eta aratzek txokuan oso ondo kurritzen dauela eta banakin zaioko ikon dauela eta bueno, pozik indako lanakin. Bai, ezker kantxoarekin bikain gurutzatu duzu eta eskuinarekin, bipareta efektuarekin oso ondo menperatzen duzula erakutsi duzu, Bai, egia esan hemen biparetakin min handia aldanin frontoi bat da eta horri zaiatu nazentekin ateratzen eta gero gantxoak luze junazenan botatzera ez gate oso ondo urten, iguale goza bazko besta, baina txapa bilatu dutenean horro betu urten di. Bueno, Ander, hirugarren txapelaren bila, errenkadan? Bueno, zaila da ez, hortara etorri gare, mindako semifinala pareja oso gogor baten kontra, eta hemen urtea ondo bukatzeko ondo gongo zen, baina ez dugu semifinala asko izarritu beharko finala egizteko. Eta zer pentsatzen du Anderrek ikusten duenean? Bueno, iaz pilotaleko honetan jokatu nuen finala eskusarekin eta profesionaletan dago. Aurkariak izan ziren aingeru eta aldabe eta hoiek ere profesionaletan daude. Bai, inbia puntua bai ez, baina hemen afizionotan bai oso ondo pasatzen da, denon ametza da profesionaletara pasatzea, baina beraiek bai lan ona indaue urtean zeharreta eta merezita da zor. Bueno, baina zuri egun ematen iristen zeizun aukera, zorionak, Zirri asko. Bueno, etxek, Ander Muruaren esanak, arrasatearra bikain, gaurkoan ere, eta irabaztailea da, eta gaurkoan ere erakutsi du ez duela barkatzen, eta garaipen handia lortu du bikote gorriak, eta, hemen, laugarren final laurdenak jokatu dira, beraz, finalerdiak erabakita daude, eta gaurkoan ere, partidak politak ikusi ditugu, Enrique, lehen partidan Oian Etxeberriak erakustaldia eman du, eta ondo merezite irabazi du, eta bigarren partidan ere, aipatu ditugun Murua eta Kuairan ondo, batu haiek dituztela erakutsi dituzte. Bai, lehenengo partidun zuk esan duzu Muruen Etxeberriak lehenengo amartantu ditu, ikusgarri zen. Da gero apur bat aldatu da partidu, egiguren apur bat hobeto txoa jokatu dute tantu batzutan urratu dako, Etxeberriak oso partidu gona du. Etxeberrian adinin iteko, txapelketan pasaudenik honen eta ikut. Bat dago 16 urteaz txapeletata, Zubizarta, da beste bat bi 17 badauz. Honeko nino 17 etateko ukeri badeko, da hori da honen etxutan sartze. Final laurdenak amaitu dira, datorren astetik aurrera, datorren euenetik, osteunetik aurrera, finalerdiak kontatzen
hasiko gara, beraz Olasar txapelketa, 36. ekitaldia bere une erabakigarrian sartu da, dagoeneko onenak leian eta ikustekoak izango dira. Hurrengo 3 jardunaldiak, tartean emakumezkoak ere ikusteko aukera izango dugu, eta gu hementxe egongo gara beste barik, Gabon eta segi pilotaz gozatzen. Gabon.